guztioi. Gizatasuna, inpartaltasuna, neutraltasuna, independentzia, izaera voluntarioa, batasuna eta unibertsaltasuna. Egungo gizartean bere zanahia galtzen ari diren terminoak. Txupinerotzat Durangoko bizilagun eta egunotan Durangora hurbildu diren bizitari guztieri gauza bi eskatu nahi dizkiegu. Lehenik, jaia goza ditzaten. Bigarren, horren egoera latza bizi duten errefuxiatuak gogoan izan ditzaten eta ez dezaten inor arrazoi politiko, arraza, erlijio, erosexuagatik diskriminatu. Eta azken honekin ez ahaztu, ezetza da. Gure deziorik zintzoena jaia honetan zehar agresio sexualak direla eta ez etenik egin behar ez izana da.